Euskaltzaindiak berbamintzoak bilduma berria sortu du, atlas linguistikoa, herri hizkeren atlasa, korpus handi baten bilduta dagoena, modu didaktiko, gizarterako moduan eroateko. Berbamintzoak horretan, gai jakin batzuk sartu dira eta lehenengo bilduma horretan denbora hartu da ardatz. Denbora kontzeptu unibertsala dalako. Denboraren gurpilean izenburuaz. Irakaskuntzan, gizarteko saletuen artean, eta edonok erraz irakurtzeko ez dana batera baizik eta pixkana atalka puntu jakin bati buruz hitz egiteko moduan. Denboraren gurpilean da lehenengo landu dugun kontzeptua. Kontzeptu hau landu dugu ez bakarrik atlasean bildutako edukiaz, baizik eta inguratu eta osatu dugu Euskaltzaindiak bere korpusetan duen ekarri askoz gehiagorekin, baita ere gure tradizioan, ez bakarrik herri jakintza mailan, baita ere literaturan, edo beste iturri batzuetan gai horrezaz dagoen materiala, modu simple, soil eta erakargarri batez erakusteko. Laboral kutxaren laguntasun estimagarria eduki dugu, egitasmoa atlasa bera sortu zenik eta gehiago. Eta hori produktu diferenteetan babes hori eta liburu honetan ere, bilduma honetan ere, babes horren segurtasunaz eta laguntasuna sentitzen gara. Berbamintzoak bilduma honen lehen alea, denboraren gurpilean, hain zuzen ere, liburu erakargarria, osoa eta ondo hornitua egiteko ahaleginez egin dugu. Hurrengo etorriko direnen eredu gertadadein, ezta? Obrak baditu irudiak, Markel Urrutia deritzan marrazkilari batek eginak, baditu QR sistema, atlasean eskegita dagoen edukira zuzenean jo ahal izateko moduan, edo doinuetara ere bai, eta gero hornigarri garrantzitsuak dira, baita ere glosarioa, bibliografia zehatza, ugaria, eta baita ere gainerakoak, ezta? Nik esango nuke edizio borobil bat egiten saiatu garela, baina aldi berean jende xehearentzat gizarterako modukoa. Denboraren gurpilean liburukiaz hasi dugun zerrenda hau, bilduma hau nahi dugu, urtean behin, urtean bat, ateratzen jarraitu, guztira 12-13ko bilduma bat osatu arte. Saiatuko gara alegina.